Abendura arte, egingo dira gauzak, edo hitzarmena abendura arte. Printzipio, abenduaren 31 arte. Bueno, gaur Goierri eskolarekin hitzarmen bat sinatu duzue, zergatik aukeratu duzue zentro hau? Bueno, guretzako Goierri eskola beti izan da erreferentzia bat, ez Goierri mailan bakarrik, baizik eta guk asko baloratu dugu baita ere, hezkuntza munduan eta langileen prestakuntza munduan daukan esperientzia hori, guretzako oso baliagarria da, eta gainera Fremapen ustez, behintzat prebentzioa maila horretatik lantzen hasi beharra dago. Azken finean, hauek bai dira etorkizunean prebentzio mailan zer esana izango duten pertsonak. Ez dakit horrelako hitzarmen asko dituzuen, ez suposatzen du Fremaperentzat horrelako hitzarmenak? Bai, baditugu hitzarmen batzuk, eta gainera hori da gure helburuetariko bat. Azken finean guk prebentzio mailan bai garatu dugu ezagutza bat, baina ikusten dugu baita ere beste referentziako zentro asko ditugula, garapen horretan laguntzaile bezala gurekin bide interesgarri bat egin aldezaketenak. Eta Goierrin lortu dugu eskolaren bitartez hitzarmen hau sinatzea, baina baita ere esan dezakegu Euskal Herri mailan beste zentru batzukin ere sinatuta ditugula, azken batean ezagutza hori, garatzen dugun ezagutza hori, gusten dugu baita ere nola baita plazaratu edo gizarteratu egin behar dugula. Bueno, Iñaki, Fremapekin sinatu duzue hitzarmena, pixka zertan datza? Bueno, datza azken baten bi erakundeen artean lankidetza sustatzea, eta lehen eskutik, esperientzia duen erakunde batekin, gure bezero direnei zerbitzu hobego bat eskaintzea. Arloa, lan prebentzio arriskuen arloa da, eta sustatu nahi dugu Fremapekin batera lan kultura, prebentzio kultura, eta lagundu sustapen horretan eta garapen horretan. Jarduera eremua, jarduera eremuaren barruan kokatu daiteke formazioa, aholkularitza, informazio ematea, dauzkagun baliabideak bai informatikoak, bai beste motakoak bezeroen eskura jartzea, egon daitezkeen interesezko esperientziak ere denon artean trebatzea, ezagutzea. Azken batean interesgarriak izan daitezkeen lan arrisku prebentzio esparruan gizartaratzea bezeroen bitartez. Eta lehenengo ekintza ekainean bertan izango da, ezta? Bai, aurreikusita dago lehenengo konferentzi izatea horrengo ekainaren 6an, Goierri Berrikuntzaguneko 3. erekinean areto nagusian antolatuko da, prestatuta dago, 10:00 ordu batetara, egitasmoa dago ekintza hori, konferentzia hori burutzeko, aditu bat etorriko da hitzaldi hori ematea. Zuzenduta dago enpresen arduradunei, pertsonen kudeaketan lana egiten duten pertsonei zuzenduta, lan arrisku prebentzioko enpresako ordezkariei, aprobetxatu baita ere, interesa gai honetan duen edonor konbidatuta dagoela Goierri eskolaren eta Fremap laguntzarekin ekitaldi hortara. Gaia psikosozial arriskuen ebaluazio gaia o tematika garatuko da. Espero dugu interesgarri izatea.